gaineko energia potentziala ondorengoa da. Beraz, hau da daukagun energia potentziala, minus alfa Diraken delta x minus a. Beraz, da Diraken delta bat, eta kasu honetan A puntuan dago zentratuta, hementxe alfa honekin dirazten dugu nolabait Diraken deltaren amplitudeak, eta baita, horrekin batera baita, dimentsioak ematen diona, ze gorazazue gauza bat. Diraken delta oso funtzio arraroa da, baditu bere dimentsioak ere, gorazazue Diraken delta bete behar duena, kasu honetan, hau izango hau dugula. Integrala minus infinitotik infinitora diferentzial x batekoa dugula. Bat hori adimentsionala da, baina diferentzial x badauka luzeren unitateak, beraz, hau adimentsionalizateko Diraken deltaren dimentsioak basati luzerakoak izan beharko liatekela. Hau dela eta orduan hementxe dagoen alfaren dimentsioak energia bider luzerako unitateak izan behar ditu. Baina, hori da bitxikeri bat dugu, horretekin batera ikusten dugu nola negatiboa dugula, hementxe daukagun Diraken deltaren potentziala. Beraz, lehenengo egin dezagun honen irudia, Diraken deltaren irudia dago hementxe daukaguna, hau izango litzateke minus infinitorantz doana, dago zentratuta A puntuan, eta hau izango litzateke daukagun energia potentziala 0 dugu tarte osoan A puntuan izan ezik, hortxe minus infinitorantz dijoan. Hementxe agertzen den, horrekin batera alfa eta A konstante errealak eta positiboak direla. Sistema honek egoera lotu bat bakarra du, oinarrizko egoera, kasu honetan honek hementxe daukagu adierazita, egoera lotua badugu, orduan energia negatiboa izan beharko dugu, ze bestela energia positiboa balitz, orduan aske mugituko liatekelako, orduan egoera lotua izanik, energia, kasu honetan negatiboa dugu, eta klasikoki, begirazazue, oso gauza bitxia dugu, izatez daukagu energia potentziala bitxia dalako, bakari puntu honetan x berdin A puntuan izango litzateke onargarria partikula egotea. Ze bestela hortik kanpo, ezinezkoa izango litzateke, ze hortik kanpo energia zinetikoa negatibo izango genukelako, eta hori ezinezkoa dugu. Baina kuantikoki beste gauzak gertatu egin daitezke. Orduan, hementxe esaten diguten arabera, egoera lotu bat bakarra dugu, oinarrizko egoera dana, E0-rekin adierazten duguna, energia negatiboa eta finitoa duena, hementxe dugun bezala. Irudik ezazu gutxi gora bera egoera honi dagokion uin funtzioa. Argi eta garbi utzi behar dituzue uin funtzio honek dituen ezaugarririk nabarmenenak. Eta gero bestaldetik ere badaukagu beste galdera bat, zergatik ez du beste egoera loturik. Lehenengo eta behin, egin behar dugu gure argumentuak, beraz, honen helburu ez da kalkulo zehatzak egitea, baizik eta gutxi gora berako argumentuak erabiltzea, egoera lotu honi dagokion uin funtzioen gutxi gora berako irudia egiteko. Eta horretarako, zertan oinarrituko gara? Horretarako, oinarrituko gara, Schrödingeren ekuazioak edo Hamiltondarren autofuntzioak ematen diguten uin funtzioen bigarren deribatuarekiko duen adierazpena. Hauxe dugu Hamiltondarren autofuntzioek betetzen duten erlazioa, eta hemetik askatzen badugu zein den uin funtzioei dagozkien bigarren deribatua, orduan daukagun adierazpena hauxe dugu, bi emiseteatxe barrakarratu, energia potentziala minus E, beraz kasuetan daukagun autobalioen balio hori, bider uin funtzia. Beraz, honek ematen digu zein den bigarren deribatua, beraz, aurra edo ganbila dugu. Lehenengo eta behin, eiteko honen gutxi gora berako irudia, basiko gara gure uin funtzioa aztertzen, hori eta bai, hori gauza bat kontutan hartu behar dugu. Metxauko energia potentziala simetrikoa dugu. Baina simetrikoa x berdin 0 puntuarekiko baizik eta simetrikoa dugu x berdin A puntuarekiko. Horan, hau izango litzateke energia potentzialak duen, halako inbertsio puntua. Eskerrean eta eskubian energia potentzial berdina dalako. Horrek esan nahi du, dauzkagun Hamiltondarren autofuntzioak, simetrikoak edo antisimetrikoak izan behar direla. Eta oinarrizko egoera, gorazazue beti, simetrikoa izango dela, ze alik eta oszilazio gutxien izateko. Zenbait eta oszilazioen kopuru, zenbait eta alik eta oszilazio gutxien izan da, orduan horrekin utako energia zinetikoarekin utako ekarpena txikiago izango dugulako, beraz, energia txikiagoa. Orduan, oinarrizko egoerari dagokion uin funtzioa simetriko izango dugu, gero lehenengo egoera kitzikatori dagozkion uin funtzioa antisimetrikoa, gero urrengo egoerari dagokion berriro uin funtzioa
simetrikoa eta horrela aldatuz joango litzateke. Beraz, gure oinarrizko egoera irudikatu behar dugu eta horretarako kontutan hartu behar dugu gure uhin funtzioa simetriko izango dela, hori alde batetik, gero hause irudikatzeko kontutan hartuko dugu nola x adibidez minus infinitotik hasita, uhin funtzioa oso txikia izango dugula, eta kontutan hartu dezakegu uhin funtzioa positibo edo negatiboa izango dela. Hori berdin zaigu. Beraz, gure uhin funtzioa edo uhin funtzioaren aurkako hartuta, biek betetzen dutelako Schrödingeren ekuazioa. Hor da eta guk hartuko dugu, esate baterako, gure uhin funtzioa minus infinitotik hasten dela eta positiboa dugula. Beraz, uhin funtzioa positiboa dugunez, hau positiboa izango dugu, aztertuko zein den aurra edo ganbila, den uhin funtzioa beraz oso x minus infinitotik dauenean, eta v minus e, kasu honetan v minus e, hemen v alde horretan v 0 dugu, eta e dugu negatiboa, beraz hau negatiboa dugu, uhin funtzioa hartu dugu positiboa dela, beraz negatiboa bider positiboa dugu negatiboa, eta hemen txauko uhin funtzioen bigarren derivatua, v minus e, kasu honetan e dugu negatiboa, beraz minus e hause positiboa dugu, beraz v minus e positiboa dugu. Uhin funtzioa baita positiboa dugu. Beraz, hemen txaukon biderkaura positiboa dugu. Beraz, horrek esan edu, bigarren derivatua positiboa dela, beraz, uhin funtzioa dela aurra. Beraz, aurra izanik, hemen aurra dugu. Beraz, horrelako gauza bat izango dugu. Aurra izango da eta jarraituko dugu aurra izaten, hemen ez dagoelago aldaketarik puntu honetan arte, heldu arte. Beraz, guzti tarte guzti honetan aurra izango dugu eta izatez hemen ere gauza bera gertatzen da, ze v minus e tarte horretan ere positiboa dugulako, uhin funtzioa ere positiboa dugu, hemetik hasiko dalako, beraz, hemen txere aurra izango dugu. Eta gainera esan dugunez simetrikoa dugu, beraz, hemen honi dagokion uhin funtzio horri dagokion forma, olako gauza bat dagokio, gutxi gora behar. Beraz, olako gauza bat izango nuken uhin funtzioaren irudia. Izatez, oinarrizko gore dagokion uhin funtzioen irudia. Ikusten duzuenez oso interesantea da ikustea ze gertatzen den puntu honetan. Ze puntu honetan ikusten duzuenez uhin funtzioa ez da deribagarria. Izatez, egiten badugu uhin funtzioaren derivatua alde honetan, eskerreko alde honetan positiboa dugu eta beste eskubiko alde honetan negatiboa dugu. Orduan, uhin funtzioaren derivatuaren iruditxoa egiten badugu, ordan, justu, irudikatzen badugu gutxi gora bera, uhin funtzioaren x-egiko derivatua, tarte edo a puntuan gertatzen dana, oso interesantea da, ze puntu horretan, hementxe eskerreko tartean alako negatiba dugu, positiboa dugu, eta gero bestaldetik daukagu eskubiko tartean, daukagu negatiba. Beraz, ikusten duzuenez, uhin funtzionen derivatua ez da jarraitua, horrek esan nahi du, honen bigarren derivatua izango dugula puntu honetan diraken delta bat. Eta izatez hori da gertatu behar dana. Ze uhin funtzioen bigarren derivatuaren adierazpena kontutan hartzen badugu, energia potentziala diraken delta bat denez, uhin funtzioaren lehenengo derivatua ezin da jarraitua izan. Bere bigarren derivatua diraken deltaren proportzionala izateko. Hori dela eta orduan, uhin funtzioak euki behar du x berdin a puntuan, halako piku bat. Bigarren derivatua edo lehenengo derivatua deribagarria ez izateko. Bueno, hau da beraz daukagun oinarrizko egoera. Eta gero esaten digute ere aztertzea zergatik ez duen beste egoera loturik. Beste hurrengo egoerak itzikatua izan beharko litzateke antisimetrikoa. Hori egiten badugu antisimetrikoa dela, aukeratzen badugu, berriro egin beharko denuken, aurra edo ganbila den, bigarren derivatua aztertuz, eta hortaz gain kontutan hartu behar dugu gure irudikatu behar dugun uhin funtzio antisimetrikoa dela. Beraz, kasu honetan ere, lehen egin dugun bezala, hemen txere, x minus infinitorantz doanean, uhin funtzioa positiboa dela kontutan hartzen badugu, berriro jarraitu genezakeen hartutako argumentu berdina, hemen dugula
hau positiboa dela, oin funtzioa ere positiboa dugula, beraz hemen ere aurra izango litzateken, eta tarte guzti honetan aurra pixka bat beragotik irudikatuko dut ikusteko, beraz halako gauza bat izango denuken, baina honetara iristerakoan kontutan hartu behar dugu uin funtzioa antisimetrikoa izan behar dela. Beraz, hemen zerotik pasatu beharko litzateken era honetan, eta hortik aurrera antisimetrikoa dela esigituz horrelako gauza bat izango genuken. Beraz, hau izango litzateke, egin genezaken uin funtzioaren, lehenengo egoeraren uin funtzioaren gutxi gora berako irudia. Baina bitu ze gertatzen den. Kasu honetan, daukagun uin funtzioa hau ez da jarraitua x berdina puntuan. Horrek zer esan edu? Uin funtzio honi dagokion deribatuaren irudia eginezkero x berdina puntuan Diraken delta bat izango genukela. Eta bigarren deribatua izango genuken Diraken delta horren beste deribatua, hori zentzua ez daukana, definituta ez dagoena. Baina bestaldetik mentxe dagoen hau bete behar da, eta honi mentxe daukoen arabera, bigarren deribatua Diraken deltaren proportzionala izan beharko genukela, eta ez Diraken deltaren deribatuaren proportzionala. Hau dela egin dugun irudia ez dauka zentzurik, zentzu horretatik, hemen esigitzeak antisimetrikoa izan behar dela, esigitzeak eta oso tarte tarte infinitesimal horretan zerotik pasatu behar izateak, orduan hortik ateratzen zaigu, honi dagokion lehenengo deribatua Diraken delta dela, eta bigarren deribatua Diraken deltaren deribatua, eta gauza guztioik zentzua ez daukaten gauza guztioik ateratzen dira. Eta horrek ze esan edu, horrelako egoerarik ezin dela egon, horrek esan edu beraz, lehenengo egoera kitzikatua ez dugula izango, eta horrek nolabait esaten diguna da, halako energia potentzialia nahiko bitxia da, pixka bat berezia dena, bakarrik izango duela oinarrizko egoera bat, egoera lotu bat bakarrik izango dela, oinarrizko egoera batana, eta beste energia negatiboa eta finitoa dana ez duela izango. Beste aukerak, beste energiak, egoera eslotuak direnak, baita egon daitezke, baina egia ez dira egoera lotuak izango.